Eguerdi on, Egoitz. Eguerdi on. Cada vez más precario, cada vez peor. Inoiz baino prekarioago. Joder, micro batekin bakarrik, no sé qué cojones he hecho aquí, el puto... Es que no entiendo estas mierdas. Bai, bueno, entzule, hala eta guztiz ere gutaz gozatzeko aukera izango duzue. Nahiz eta mikro bakar batekin egon. Bakar batekin. Gu ez gara isiltzen ezta orpean. Ez Inoiz da. ez. Oye, bueno, Euskararen eguna gaur, eh? Gaur egun Euskararen eguna, Gaur bakarrik, eh? Gaur bakarrik, eh? Bai, gaur euskaraz egin eta bihar ja espainolez, frantsesez, ingelesez, zeuek Hori da, osea. Erderaz. Hori da. Bai, gaur euskaraz. Viva el folclore. Hori da. Danzas vascas. Eso es, un poquito. Ay, no sé qué, una chocolatada. La trikitixa. La trikitixa, eso es. La korrika. Que viene la korrika. Ojo, ah, no, mira. no, que hay que hablar en euskera. Ah, bai, eso. Que viene el digo, korrika bat. Hori da, pues oso ondo. Bai. Pues hemen gaude, estamos aquí como peleándonos por el micro, es una sensación un poco, un tanto cómica. Baina, bueno, zulo batean, mikro bakar batekin, bai, La siguiente es una grabadora, ¿eh? Es una grabadora y tirar millas con eso, que hemen daukagu badaezpada, por si hay, por si falla. Por si haka, gure lehen egun, gure programa clandestino horretan bezala. Hori da. Grabagailu batekin Hori da. egin genuela. Oso ondo. Gure proiektuaren hastapenak izan ziren horiek. Bai, Hor bai, bildu ginen, ea nola egia da, zure etxean también, hostia, egia da, Bai. gogoratzen dut. Bai. Gainera, hori terraza baten, no sé qué, hori en el aniversario, no? Nik uste dut, habrá que hacer ahí un especial. Bai, ez, eta ipini grabaketa. Ja, baina nik ez dut gogoan noiz izan zen. Noiz hasi ginen urrian edo noiz izan zen hori, azaroan? Ez dut gogoratzen. Bai, nik ez. Egia esan da. Uste dut, Azaroan edo urrian. data grabazioan Dagoela, ez? dagoela, bai. Bai, hor beharko genuke. Baina, bueno, Bueno, no, vamos. noraino iritsi garen. Noraino iritsi garen. Bai, orain gutxi egon gara Bagatzako jaietan, bueno, askotan aipatu dugu, sekulako Nos damos una... Bakarrik hori esaten dugu, es nuestro mayor logro, ya que es Baina, Baina iritsi gara, iritsi gara. Bidaltzera korrespontsala. Hori da, korrespontsala. Korrespontsalak bidali ditugu. Gauza da, grabaketa ez da ondo atera, beraz ez dugu ipiniko, baina, Nafarroara ailegatu ginen. Bai, bidali genuen, korrespontsal bat, bai, no sé qué, en plan, gainera mikro bai, bat de Ahotxankla acreditación tenía y toda la Bai, jendeak, de hecho, bueno, non egon zen? Bueno, Nafarroan egon zen, Bai, hori da. zehazki Iruñean, Hori da. eta noski bertako Iruñean gertatu ziren ekitaldi guztietara Hori da, guztietara, sarrera hori da. dohainik Hori da, zeukan gure hori da, korresponsalak, ez? Por supuesto. Eta hara non sartu zen, non? Txapelketa baten, bertsolariko txapelketa gainera. Bai, Nafarroako bertsolari txapelketan izan zen gure Ez dakit, korresponsala. ez dakit zen nolako, no sé qué tal estuvo, porque diñot, estábamos aquí diciendo que había que hacer boicot a la gente de Navarra por haberse llevado el campeonato allí. Ah, bai, egia da. Osea, eta guk ahí ez dakit, publizitatea eman, no sé qué, Dios. Bai, gure korrespontsala han egon zen. Han egon zen, bai. Bai, eta Egoitz, Yo no le aguanto mucho, no me caso bien, pero bueno. Pero bueno. Egoitz, zer Bai. iruditu zitzaizun Nafarroako A ver, bertsolari txapelketa? Joder, a ver. Gauza da esan behar zenun ¿qué te pareció la grabación que te pasó? O sea, gauza da hori, ¿sabes? Tenía Fuera misterio. Fuera misterio. Con lo que me gusta a mí el misterio. Oso ondo, oso ondo, oso polita, gainera zorionak saioarentzako, kriston txapelketa egin zuen, oso ondo, menciona a Chill Mafia encima, pa más hype. O sea, Madre mía. dedicación pa Chill Mafia. Hori ez duzu entzun? Ah, parte hori. Da, bai, lehenengoa, osea, bai, uste dut zortziko txikian egin zuela, bai, Chill Mafiako Han ja zu C. Tangana Hori da, ere hori da, aipatu zuen, eta gero Chill Mafia. Hori da. Bai. Osea que bai, oso ondo. Pasote, la verdad. Yo flipé un poco. Te va a engañar, porque de repente que salga C. Tangana en una bertsolari txapelketa. Bai. Madre mía. Un poco menos que Arbuiagarria. Arbuiagarria. Erabat. Erabat. Orduan, oso Nardagarria. Nola? Nardagarria. Zer da? Ikasi nuen orain gutxi. Ah. Nazkagarria. Nardagarria. Nardagarria, baina sinonimoa. Bai, sinonimoa. Ah. Bai, como vomitivo o algo esto. Bai. Bai. Bai, oso ondo. palaxe. Palaxe. Eta hori, nada, niri asko gustatu zitzaidan, egia da, oso ondo egin zuela, niretzat saioa ea zen como super top, eta han finala, ja, a tope. Bai, finalan estreinakoz eta iritsi eta baita irabazi ere. Noiz da finala dakigu? Ah, Euskal Herrikoa? Bai. Ez dakit, uste dut izango dela hurrengo batean, baina ez dakit Cuando diga Urkullu que se puede hacer. Urkul, señor Urkul. Bueno, momentuz Urkulek ja zerbait esan du, ezta? Gaur ja, ja da Labin bai biduela. Enlazando con Eso es. gure hurrengo zerarekin, gure hurrengo berriarekin. Ah, bai. Eta zein da gure hurrengo berria? Badaukagula zera bat, pasaporte bat. Ah! Pasaporte COVID-a. Bai. COVID ziurtagiria. Ziurtagiria, hori da. Aizue, orain nana eramateaz gain eraman beharko duzue zuen Hori da, gainera. Zera ziurtagiria. Oso ondo. Esto se no va, nik ez dakit, nik egingo nuke ahí un poco de boicot, no sé, algo hay que hacer ahí, algo. Es que oso jartoa da, eh. Oso jartoa da. Osea, bai, osasunaren izenean hau eta beste, baina El derecho de admisión se va expandiendo poco a poco No, hasta bai. el COVID. Bai, Ba, pixka bai. bat, nik ez dakit. Gustatuko litzaidake benetan hori, leku guztitan egitea eta bat batean, Urkullu, joatea leku batera, apa, ¿qué tal, señor lehendakari? Pasaporte COVID, porfa. Eta Eta bat batean, pues yo no me he vacunado, ¿sabes? Eta badago gauza bat oso jarta, bueno, oso ezaguna da, final, Nafarroako bertso finalean, Ez zuten eskatu. egondako ez zuten eskatu, Hori da. eta finalistetako bat da, COVIDaren txertoaren aurkako buruetako bat. Ah, bai. Bai, Xabier Silveira. Ah, hori ez nekien, hori, osea, han egon nintzen eta ideiak ez. Xabier Silveira da, bai, ez dago politika buru bat, bueno. Baina, bueno, dauka bere harrikada, Artista, artista guztiak. eta bai, bere, bueno, txertoaren aurkako kanpaina bat, egin du, egin zuen bertsotan erantzun, bueno, deitu zion txakurra, Zubiari, dala, bueno, mediku buruetako bat, eta bertsotan egin zuten eztabaida bat, publikoa izan zana, eta nahiko, entzutetsua izan zana. Eta, claro, orain nik pentsatzen dut, erabaki hau aurreko astean hartu izan balute, galaraziko zioten sarrera, finalistetako bati, hau da, Xabier Silveirari. Ze, claro, Xabier Silveirak Ez, seguruena ez du hartu claro, txertorik. baina ez, ze bera da espektakula egingo duena. Beraz, bai, es como la gente que va a dar el espectáculo ni te pregunta, osea, nik egon naiz Bizpahiru Ah, bai, kontzertuan ematen, eta no te pregunta nadie, o sea, de si vas sin mascarilla, vas sin mascarilla, no sé qué. Bai, Tú eres Dios. Tú vas a dar ahí espectáculo. Entonces la gente quiere espectáculo, quiere circo. Entonces tú como puto payaso que vas a ser ahí, tienes que ir sin COVID. O sea, y si encima sueltas algo del COVID, no sé qué, la gente se ríe. En plan, esa es la cosa del artisteo. Bai, bueno, esan dezagun, jar dezagun apur bat, kontestuan jendea. Bai. Hemen daukazue ohorea, gure hemen nire bikotekide honek. Korresponsal. Bai, korresponsal. korresponsala ere badena. Ematen dituela kontzertuak. Ba, sí, sí, a piñón estoy. No, ez, batzutan egiten dut, bi bezala, raparen Marta eta Gerbas, ez dakit entzun duzula, Bermeoko kostako bai, jendea, oso ondo rapeatzen dutena, gainera. Haien DJ-a zara? Bai, orain Ah, bai, bai. Osea, que oso ondo, peña Eta baita Laizeren koroak ere inoiz egin izan dituzu. Bai, egin ditut. Orain ja ez nabilan, baina bueno, bi bezala ere behar badu, ja, aquí. Ematen du hemen elkarrizketa bat egiten ari Sí. Bai, artista. Ah, bai, ¿qué es esto? Esto del COVID, entonces, qué? Orduan, gauza da. La movida de lo del COVID se va a estar expandiendo. Beraz, abendua izan ez gero, la gente empieza con cenas de empresa. No va a haber cenas de empresa seguramente, porque empezará la gente. Ostia, no, claro, es que egia da, abenduan egoten dira Claro, cenas de no, empresa. no va a haber tal, no sé qué, el COVID, tal, no sé qué. Eta berriz vuelta, o sea, otra vez a dar la vuelta y a estar como el año pasado en diciembre, como la gente diciendo, ten cuidado, y cosas así, orduan. Ja, bueno. Kriston rayada. Ja, egia esan da. Osea,. Bueno, de hecho, ikusi berri dut albisteak, eta antza denez gaur antzeman dituzte positibo gehien, ia 2000. Gaur? Bai, Euskal Autonomia Erkidegoan. A ver, yo no quiero ser un poco bertsolari también aquí, pero casualidad que gaur justo labiko jendeak biltzen da. Orduan, Baina uste dut bildu dela ja eta ja, ez? Gaur biltzen zen. Gaur biltzen zen. Ziurtagiria onartzeko, ez? COVID ziurtagiria Hori da. onartzeko. Orduan, ya, pero bueno, ya los datos, no sé qué, tal, es que Bai, un poco pa acompañar, ¿no? Hori da, eso es. Pa, O sea, no, eso es, pa acompañar, no, pa justificar. Eso es, pa hacer colchón un poco de... No, no pasa nada, ¿no? ¿Sabes? Está siendo un poco Auschwitz esto, ¿eh? De este apartheid Eso es, sí, totalmente, sí. Egingo duguna, ez? Bai, todo por la seguridad, pero bueno, Osakidetzan nik behintzat ez dut jende asko ikusi, que están contratando más gente. Ertzaina bai, ertzaina asko, gainera. Tenía que salir nuestros amigos policías. Bai, gu zaintzen gaituzte. Hori da, orduan. Baldin badatoz. Que cuando digo unos amigos policías hay que tener cuidado, porque según en qué sitios te muevas, cada vez vas a tener más amigos que quieren ser policías. Orduan, cuidado con esto. Bai. Que tú no tienes la culpa de tener un amigo policía. Bai, baina zu, a ver, A ver, a ver. Egoitz, A ver, mesedez bai. zu imaginatu zabiltzala kaletik lasai paseo bat ematen, ez daukazulako lanik, langabezian zaudelako, eta nahi duzulako apur bat aire fresko hartu kalean eta errepentean kale erdian daude langile batzuk, errepidea mozten greban daudelako eta protestan daudelako, eta orduan, claro, zuk hor daukazu beldurra, ez? Claro, y son los policías Ah, porque son los policías los que se están manifestando, ¿no? Ez, eta hor, etorriko da polizia, jipoituko ditu, gaizkile horiek, zuk beldurra izan ez dezazun. Claro. Osea, a ver, es que ez dugu estimatzen benetan, Ah, yo pensaba que en vez de langabezian sería empresario, entonces por eso iba a tener miedo. Entonces, pero ya he visto que no iba por ahí los tiros. Pues que, claro, hombre, lo de Tubacex se tendrá que... Digo yo, vamos. Uste dut, ja... No, ja, bai, amaitu zuten, Bai. baina gauza da nola amaitu dira. Esta es la nueva estrategia de el nuevo, la posmodernidad y el gobierno. Hau da, bai, bueno, geratuko zarete hasta 2023 no hay otra cosa, tal, no sé qué. Baina, ya la peña se va a ir yendo, porque hay gente que va a ser prejubilada. Bai. Eta besteok, te damos tanto por ciento y te vas a otra empresa y no sé Bai, qué. bueno, Euskalduna, La Naval eta Pues hori. hainbatetan Pues egin zuten bezalaxe. Gauza ez da amaitzea, baizik eta nola amaitzen den gauza hau. Orduan, ez dakit nola amaituko den. Bai, ze hori gaztelaniaz esaten den hori, ez? Pan para hoy, hambre para mañana. Hori da. Ze gero etorkizuneko gazteek ea non egingo duten lan. Ze ez, industriarik ez baldin badago, Ez. claro. Claro. Ai, ba. Eta ez dakit, daukagu Bai, bueno, ez dakit noiz argitaratuko dugun hau, baina bueno, esan bezala, gaur, abenduaren 3a da, Euskararen eguna da, eta bihar bertan hasiko da Durangoko azoka. Oh, egia da. Ah, ostras, gainera eskatu behar da, ez? Esan didate eskatu behar dela. Bai, gainera, Bai. perkala, sí, eskatu behar da. ¿Quién es el último, sabes? En plan, Bai, señora, bai. que si quiere bolsa para Durangoko azoka. Que, zer, Bai, nola egingo da? Nola? Bueno, claro, ya, eta labi agertzen bada y dice, pues no, que a Urkullu no le gustan los libros, ¿sabes? Y menos los discos de... ¿Qué es eso de leer? Que, oye, primera edición, que no está Gorka Urbizu por ahí. Eh? Ah, bai, eh? Ez dakit, ze beti dabil handik. Orduan horregatik esaten dut. Que ya bueno, se ha retirado. Todos sabemos que va a volver con Peiremans o con Catamalo. Gauza da, en jaias de bagatxas, Edo hala nahi du, Egoitzek. Bai, nik bai, no soy superfan. Bueno, baina, a ber, Bai. Gorka Urbizu dagoeneko famatua da, ez du fama gehiagorik behar. Hori. Orduan, Orduan, hemendik. ez du zertan etorri Bagatzako jaietara. Ah, bueno, bai. Orduan, hemendik, Durangoko azoka. Si eres ahotxankletero o ahotxankletera, derrigorrez pasatu behar zara Taupadako, standetik. Giligua. Gu gara Taupada zale a muerte. Bai, eta gainera aurten raparen arloan, nola ez? Markes Iraizoz, el Código Norteren abeslaria, aterako du diska, orduan. Y bueno, Laixerena, pues estamos esperando y tal, a ver, se está gestando el disco. Bai. Gogotsu. Baina Laizeren zerbait ikusten baldin baduzue, erosi Bai, fijo. hori da, eso Osea, es, seguro. Bai. A ver, estábamos ahí con el merchan y eso, hay cositas, se vienen cositas. El merchan. Orduan hori, eta nik astelehenean, no, hartu dit el señor No jodas. Ander Barón, sí. Zuk baita. Ah, bai, astelehenean egongo naiz. Arratsaldez. Arratsaldez. Bai. Ni Zu baita. egun osoa emango dut. Vale, pues ya, ojo, hau chanclas en la Ui. soca. Ostras, ha venido así de repente, ojo. Bi Ikus dezazuen zer den improvisazioa, eh? Hau da bat batekotasuna. Ojo, grabadora horrekin. Bai. Y a tomar por saco. Y a tomar por saco. Vale, pues nada. Pues venga, me voy. Ba. Ya hemos acabado el programa. Korresponsal baten faltan Hori da, bi. Orduan, hori, eta, no sé qué, hemen gaude Durango, opa, apa saioa, oso ondo egin zenuen bertsolaritza, ¿te acuerdas? Esta entrevista, venga, agur. Egin nizun elkarrizketa. Oraintxe, hombre, hau txanklak, saioa agertzen da handik, ai, hombre, hau txanklak. No, nolaz naiz gogoratuko, ba. Hori da, eso es, joder. Soy super fan, estoy suscrita, no sé qué, le doy a like. No me gusta que os metáis con Chill Mafia, pero el resto mola bastante. Oye, nik argazki bat daukat Durangoko azokan, John Mayarekin. No jodas. Niretzat John Maya da como el sumo pontífice, porque claro, berak bere familia guztia gaztelaniaz hitz egiten zuen. Bai. Eta berak ere, eta gero sartu zan bertsolaritzan y digo, pues sí. Y petando la máxima. Y petando la máxima. Irabazi zuen txapelketa bat? Ez, nik Uste dut zerbait irabazi zuela Maiak, Sí. baina, bueno, a ver, te quiero decir Un fosquito. Osea, te quiero decir, Maiaren, osea, niretzat gauzarik potenteena bertsolaritzan da, ez Bizkaia, ez Gipuzkoa, ez Nafarroa, Euskal Herriko, Euskal Herriko finalera heldu zen. Bai, hori da. Bai, Osea, bai. Ez da nahi nada más que decir, bai. Hori da, osea, Euskal Herriko, osea, adibidez Gipuzkoan eta ez dute parte hartzen, Maialen Lujanbio, Aitor Mendiluze, porque son demasiado buenos. Horiek bakarrik parte hartzen dute Euskal Herriko txapelketan. Oh. Eta Euskal Herriko Bai, txapelketan finalera, osea, zortzikote horretan, egotea da que eres el más puto amo ever. Bai, pues ya está. Eta horrekin pozik egonez, eta gelditu zen hirugarren Andoni Egañaren gainetik. Sufo, eh? Bai. Ostras, Andoni Egañaren. Irabazi zuen Maialen Lujanbiok, bigarren Amets Arzalluz, hirugarren Jon Maia eta laugarren, Andoni Egaña. Ojo, eh. Poca broma con Poca. el Maia. Que le escribe las letras a Kai Nakai, pero poca broma. Ah, bai, eh? ¡Oy, amigo! Ese no, ese nekien hori. Ez? ¡Ay, amigo! Kai Nakaik ez ditu bere letrak ¿Qué va, qué va a escribir? A escribir esa. Zelako fundamento. Kai Nakai, fundamento. Fundamento. Ahotxankletismo, bai. Joder, mesedez. Menos ahotxankletismo en la música, joder, Kai Nakai. Ba nik horrela utziko nuke, eh? Porque si se va a venir un especial de Durangoko Azoka... Vale, pues Yo bai, haría gainera en plan datorren rollo astean, astelehenean. Orduan, hau argitaratu behar dugu azkar. Joder, ya me estás presionando. La pressure. Como si hubiese gente esperando, ¿sabes? Como si hubiese gente ahí. Joder, a ver si sacáis a Chancla, no sé qué, que estoy ya de los podcasts serios, necesito ahí hidro... Estoy de los podcasts de GKS, tal... Oye, gainera entzun nuen pixka bat, a ver, material bueno, a ver. Bueno, nik... Cuidado, que se me cojan con pinzas esto que va a decir, porque si no luego... Y mi Ronchi es de GKS. No, a ver, cuidado, cosas claras. Aquí, porque aquí en Barakaldo luego se habla muy rápido. Joder. Menciona al GKS y a la peña... Te ponen el San Eso es, Benito y eso es. Bueno, zer esan Pues ni San Benito ni San Bartolome. Nik esaten dudana da. Materialaren eta temarioaren arloan, GKS tiene material. Eso gauzak, las cosas claras. Hacen debate, explican, no sé qué, tal, tal. Ah, ikusi zenuen... Bai, ikusi nuen Ah, pixka bai. bat, baina, claro, duré 10 minutos, porque es que, Vale. quiero decir... Bai, kriston txapa. Eso es. O sea, bai. O sea, está muy bien. Bueno, itxoin, Bai, bai. jar ditzagun kontestuan Ah, bai. jendea, bai, No, aquí a chancla tienes que verlos Ja. seguidos. Bai. O sea, jarriko... No. Ez dakit aipatu genuen, Hori da. baina. Bai. Ah, bai, eh? Esan zenuen. Ah, vale. Bai, Bueno, esan pues, zenuen. horretaz. Horretaz. Bai. En la sección disidentes. La sección disidentes. La disisección. La disección. La diserción de la disección de la disisección. A quien voy en diseccionadores, pocas argitarapen eman da. Vale. Somos muy tontos, eh? Sí, pero bueno. Orduan hori, eta bai, Bai, kriston txapelketa. Egia esan da. Baina baina la bertsolari esta está también, que yo flipé. Ze bertsolari? Joder, zuk esan zenuena, nik gogoratzen dut kartel batean agertu zena. Bueno, a ver, también te quiero decir. Bueno, tampoco vamos a dar nombres aquí, porque bertsolaria ez dena GKS-en apur bat galduta dabil. Ah, bai, eh. Bai, osea, da jartu. Es como los argentinos y la psicología. Parecido, ¿no? Tal cual, o sea, tal cual. Hostia, estaría todo guapo las bileras ahí. Zortziko txikian. El bertsolarismo a, no, GKS es al bertsolarismo lo que la psicología a los argentinos. A los argentinos. Bueno, ez dakit ondo esan dudan, uste dut aldrebes dela. Nah, bueno, Bueno, txakletismoa. Eso es. Orduan, estaría todo guapo, las asambleas ahí. Zortziko txikian. Gaurko gaia. Esposatu ezazu zure ikuspuntua. Plan, zer egingo dugu zortziko txikian. Eta ahí, en disidentzian, bara eta tiro. ¿Sabes? Eso sería la hostia. COVID ziurtagiria. Oye, pues oso, ez dakit, a ver, nik politikari guztiei esaten diet que se unan en contra de la Proletalgoa. Esos proletarios del mundo, iros de fiesta. Ah, no, no era así. Haiek gehien erabiltzen duten hitza, proletalgo. Proletalgo, vale. Bai, que vale. parece que quieren coger el talgo. El talgo. Joder. Ba, ya. Vale, bueno, cortamos. I'm sorry. Ez, ez. Nik politikari guztiei esaten diet que unan sus fuerzas contra el puto pasaporte COVID, esto. Porque es una forma de discriminación que va aumentando. Y poco más, la verdad. Y nada, pues eso. Porque la disidencia lo está haciendo, entonces hay que ponerse las pilas. Es que decir, o sea, con el 25, con el 15M ya les paso. Que ahí ya, que la gente ya comiendo la tostada, no sé qué, otro partido político que surgió del 15M y tal. Muy mal, izquierdas radicales del mundo, hay que reventar el sistema. O sea, no se puede, bueno, no, lo del COVID, hay que tener seguridad, no sé qué, condenamos el COVID, tal, no sé qué. Pero no, hay que ir a muerte. Modan dago Modan dago, eh. Bai, Modan bai, dago, azken bolada honetan. Que Jesucristo hace muchos años. GKS Cristo, ojo. Ojo, la nueva recopilación ahí de paz y amor, pero desde la radicalidad, ojo. Bueno. Disidencia mix. Remix. Remix. Bueno, Bueno, bukatu aurretik, bai. Erabaki behar dugu beti bezala gure programaren izena. Ze izen Bertso saioa eta zeo zer gehiago. Porque bai. Nik gainera jarriko nuke bertso gidoi saioa. Joder, ojo, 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 cómo cuidamos las palabras aquí, Cómo, eh. cómo hilamos. Cómo hilamos. Durangoko azoka arte, macho. Bai. Astelehenean dago, es que ha estado muy guapo, eh. Gainera, hemos coincidido como ahí en directo. Bai. La coincidencia. Improvising. Ba, bai, hartuko dut, begira, daukat hau txikia. Bai. Tengo pilas aquí un par Bai, de unos cuantos de pena, bakarrik soinua daukagula eta ez irudia, Baratzako jaian bezala, bestela erakutsi No, no estamos lanzando pullas, para nada. Ahalko genizueke gure grabagailua. Bai, tío. Eta, bai, hemendik hitz egiten da, orduan tener así. Bai, oso ondo. Hay que pillar. Voy a hacer una cosa, me la voy a llevar de fiesta Bai. para hacer las pruebas ambiente. Con gente, con sonido, ¿vale? Luego lo borraré, quiero decir, por si me veis de fiesta con una grabadora así, ¿qué pasa? Ah, va. No, me encanta tu programa, tal, no sé qué, que aquí en Barakaldo es como Bai, bai, todo, uf, hori da, va. qué pasada. Tengo que quitar a la gente. Cuando voy a coger la fruta, macho, de Bai, de hecho, nahiz eta orain, negua izan, eta beti lainotuta egon, beti, Bai. osea, eguzkirik zen, ni joaten naiz orain, Hori da. eguzkiko betaurrekoekin. Bai, ze, Pa que, por si te ves ahí, va. Ez. Después de la Ez, Hombre, el de la chancla, no? paparazzien Bai. flashek ni ez entzuteko. Claro. Bai. Por si te ves ahí, va, de la bertsolari, hombre, joder, tal, Sí. joder. Ah, un poco Que de sí, a ver, joder, un poco bai. O sea, corte, ya, corte, joder, corte. o sea, ya, eso es. Nik ere nire Eso bizitza es. pribatua daukat, no sé qué. Hori da. Que está bien, que no pasa nada, no nos vamos a volver a meter con Chill Mafia, saioa, no pasa nada. Tranquila. Vale, bueno, vale, ba, bai, vale, ba, esto lo intento guardar en 0 coma, te lo envío y a Oso muerte ongi. ahí, A full. Sale pa que salga mañana o el domingo y de repente, pum, Boom, otro. Corresponsal. Pum, otro. Es que gaur. Durangoko... Eske bai, a tope. Ahí, bueno, beste ideia bat ipiniko dugu. Baina hau, Ederki. no, mezu hau gaurkoa da bertso barra Saioa, hori bai, bai. saioa. Saioa. Saioa gainera S mayuskularekin, de Oh. saioa de Bai, la puta jefa. Ojo, ojo, oso ondo. Gustatu Bai, ba hoxe, ba, Ba, hori. astelehenean ikusiko dugu A elkar, ver, Egoitz. hurrengoan, bai, eta hurrengoan, aparte de hacer con una grabadora super cutre que va a ser el siguiente programa, baina hurrengoan ea bi mikrofonoak ondo egiten dut. Si me está viendo un técnico de sonido que le quiero mucho y que nos ayudó en Magacha, pues si nos está viendo, que se acuerde de nosotros y diga, gilipollas de mierda, teníais que poner bien el micrófono y era esto, solo esto y esto. Y así ya no pasa nada, se me pasa el enfado. Eskerrik asko, Ander Ezeiza, berriz ere. Bai, mila esker korresponsal. Korresponsal. Venga ba, Durangora arte. Durangora arte. Zaindu. Zaindu, agur.